Obvio, eskerrik asko. Eta, entzuna daukagu denen. Errege jauna jaun agurgarria. Zer moduz, zelan doa txufamearen kontu horrek? Bueno, egia esan, azken aldi honetan, haitutena zizpiluen eta bai, borgoi itxurea ikusten dute. Ganera, kaletik joaten lazenean elefanteak baino ez doaz ikusten. Leku guztietatik elefanteak, hori hori da. Eta jamea gaitik esan da, egin dugun ikuskizunaren ondoren, mesedez, izinik apuzpeten mesedez. Aktore lanak egin dugu zana, telefonoak daukabuz JFUR, ketan da. Toko, ez dakit ezagutzen dozuen, horri lekeitiotik oindala irula egun etorri zango itxago ezagutzen da. Mesedez, izilunea apurtzu ben. Bueno, Toko George Clooneyren ordezko lez hartu dabe. Woody Allenek hartu deuz Eider eta Ibai, hortik dabizenak bere pelikula baterako. Eta Iker, Torrente 15 edolakoren dagoen dugu. Papelerako ezin apurtu. Baina, egia esan behar da, guk dakizun apurra. Gure arima, gure izarra, gure iparrorratza, gure Steven Spielberg, Josu Kamara izan dala. Josu mesedez. Beti entzungo, gure herrian, baegoala pertsona bat, bere beharrean aintzina zana, egun batean bere fabrikan, 25 ordu fitxatu zeuen. Bokalilloko haber fitxatu izan. Baina nik ez dakit hori seguramente leyenda urbana bat izango da. Baina batan bat badau, fina baino finagoa, hori hau da. Ensaietan musikariekaz, gu aguantetan. Ensaietan kantariekaz. Kristoango arbolatxarra egiten. Eukideu denbora danetara. Baina egia esango dutzuek, defekto bat hau. Bai, eta handia ganera. Handia ganera. Lesamarra da. Orain. Lehenago txarrago, lehenago larrabetsuarra zan. Ez azarratu lesamarrak eta larrabetsuarrak, zenibe ama larrabetsuarra dekot eta haitu erregean az, osean. A ber, errege. Ez euki arazorik horregaz. Baina bai, defektua dakta, itxela. Joan gara los apellidos vascoseko programara, eta ez deko errosa mudios tarpute bat bez. Bat bera bez. Ez dakit, zeo zer egin biaku, Bueno, nik uste dut orain dana erreferendum bidez erabakitzen danez, igotz, erreferendum bat egin beharko dugu Zamudion Josu onartzeko, ez da? Noski. Bueno, baina kontua kontu, egie da, Josu oso profesionala izan da, aktoreak baita, baina txalogarria da Zamudioztar guztiak egin dozuen lana. Eta esaldi bategaz laburbilduko dugu, eta erreflexio sakon bat egingo dugu. Artepearen izana artea da, euskerea. Eta geure izana